Gaur amaitu berri dugun kontseilu batzordean, Euskal Legebiltzarrerako hauteskundeak urriaren 21ean izango direla jakinarazi dut. Ondo aztertutako erabakia izan da. Dagoeneko aurtengo egitasmo guztiak martxan jarriak daude, gure enpresei laguntza emateko neurriak martxan jarriak dira. Eusko Jaurlaritzak hiritar guztiei orain arteko osasun zerbitzuak emateko neurri guztiak hartu ditu. Ikastaro berriak antolatuak daude zerbitzu publiko guztiak mantenduz. Hauteskundeen deialdia eginagatik ez da gobernua geratuko, ez eta ere Euskadi geldituko. Gaur legealdia amaitzear dagoenean hiritarren aurrean hartutako konpromisoak gogoratu nahi ditut. Hauek izan ziren jarri dituen helburu eta konpromiso nagusiak. Guztiontzat, askatasuna lortu eta terrorismoarekin amaitu, zerbitzu publikoak defenditu eta mantendu hiritar guztientzat, krisiari aurre egin gure ekonomia eta familiak ahaztu gabe, eta guztientzat gobernatu dugu hiritarren desberdintasunak onartuz eta defendatuz. Gaur, posez eta harrotasunez adierazi nahi dut, etaren ekintza terrorista amaitu direla. Euskal hiritarren ametsik handiena gure eskuetan dugula. Hori izan da etorkizunerako inbertsiorik handiena eta onena. Lorpen horregati bakarrik, legealdi eta gobernu honek pena merezi izan du. Eusko Jaurlaritzak inguruko gobernuek ez bezalaze. Zerbitzu publiko guztiak mantendu ditu. Zerbitzu publikoen etorkizuna bermatzeko beharrezko diren erreformak martxan jarriak daude. Lehen egunetik krisiari aurre egitea izan da nire helburua, egia eskatu eskutatu gabe. Beharrezko diren neurriak hartuz, gure ekonomiaren eta gure enpresen alde lan eginez eta euskal familiak bide bazterrean utzi gabe. Agente ekonomiko guztiekin elkarlanean aritu gara krisialdia hobeto gainditzeko.